Arratsalde on deizola guztioi, aktualitateak bere bidean segitzen du, besteak beste, Parisen segitzen baitute, hainbat bilkurek gatazkaren konponbidean Frantziar estatuak eman beharreko urratsen inguruan ere. Tira, hala eta guztiz ere ikusten duzue Iruñan gaudela, aktualitatea nolabait eten egiten da, edota aktualitatea goitik bera hornitzeko gaitasuna duten festak direla ezin uka. Errekoletak plazan bertan gaude, herri ekimen hainbatek sortutako jaigune herritarra dau, eta ikusten duzue ez dela lanerako etenik eta goizean goizetik honezkero guztia martxan dela. Gaur, besteak beste, mintzodromoa baitute hemen bertan, eta ikus dezakezue euskararen aldeko ariketan ari direla, eta goizeko lehen ordutik dira ez dela aitzakiarik, eta eguzkipean eta gerizpean goxo-goxo euskararen aldeko ariketan dihardutela. Tira, Sanferminek ala eta guztiz ere 11 kontu ekarriko dituzte, gaur uztailak 11 den honetan, eta tira, horren berri ere emango dizuegu guk. Los Ajos plaza dau? Bai, Baretxuri plaza, bai. Nolatan hemendik, zu? Etorri nahi zoneaz, nire sokorrista zenak onaino ekarri nau. Baina jaiak eta nola bizi ditun jendeak, eta jaiak txukun eta tamainan bizitzeko nola bizitzen ditun. Berazu begirale lana egitera zatoz, nazioarteko begirale txat edo? Bai, gaur ez dut ekarri txaleko horia, reflektantea, baina hemen txenago, bizket ikusten jendea, oraingoz nahiko lasai, esan goiztontan nahiko lasai dago Iruña, baina eguna joan ala, pixkar saiatuko gara, jendea ondo joan dadila. Sokorrista geurekin izango baitu atozen egunotan, Sanferminetan bere geldialdia egiteko asmoa baduela, ala azaldu digu, hementxe bertan gaudelako, okerrez panaiz baina mendialdera joateko asmorik edo aurreikuspenik ere baduzu? Bai, horrea pixkat bizikleta hartu eta agian pixkat oxigenatzea joango naiz, Pirineo aldera, ez dakit agian turrarekin kointzidituko dut, ez dakit, agian saietuko naiz azkarrago pasatzen beraio baina zaila da, suge multikolorearen aurretikan pasatzea. Hala eta guztiz ere euskaldun ugari izango da, gain horietan, eurekin izateko aukerarik izango te duzun? Nik uste baiet, bai, euskaldunak leku guztietan daude, arriba... 11 tokitan? 11, bai, antxe. Dena 11? Bai, dena 11 eta Jamaika urrutiago. Ederki, sokorristaren berri gehiagorik ere izango dugu, izan ere ikusten duzunez, udako tarte honetan Euskal Herrian barrena eta euskaldunak dauden tokitatik barrena ere ibiliko da, esan da bezala, gure sokorrista eta berri gehiagorik ere izango duzue. Tira, hau gaur egin nahi genizuen iragarpena, sokorrista webseria martxan jarriko dugula, eta hori bakarrik ez, izan ere sokorristaren berri gehiagorik ere izango dugu. Sanferminetatik, Turretik eta beste hainbat txokotatik. Hala eta guztiz ere, gaur egunak utzetako beste kontuei ere tarte egingo diogu, egunero bezalaxe, gurean gaur saioan, udako saio berezia den honetan. Alderdi guztietako ordezkariek hartu dute parte gaur Miguel Ángel Blanco zenaren omenez ermuan egindako omenaldian. Aurten 20 urte bete dira eta Pepeko zinegotzia baitu eta hil zuenetik. EH Bilduko Maialen Iriarte, Julen Arzuaga, Eba Blanco eta Peio Uriza bertan izan dira. Hala ere, Alfonso Alonsok haien aurka egin du. Fagor zeneak ekoizpenaren zati handiena eten egin du eta 200 langile aldi baterako kaleratu ditu. Garagartzako eta Basauriko lantegietan produzioa erabat geratu da. Sindikatuek salatutakoaren arabera 2016ko urrian iragarritako enplegua erregulatzeko espedientea ezartzea erabaki du enpresak. Gaur lanera eskuateko agindu ostean, langileek ez dute bestelako informaziorik. Igandean labankada jaso zuen 18 urteko emakumezkoaren bikotekidea atxilotu dute. Atzo, Amarnaka lagunek indarkeria matxista salatu zuten Bilboko Zorrotza auzoan egindako elkarretaratzean. Aurtengo edizioan 27 eraso sexista salatu ondoren, Suediako Brabala Musika Festivalak neurri zorrotzak hartzea erabaki du. Horiek horrela datorren urtean gizonezkoek sarrera galarazita izango dute. Brabala Suediako festivalik garrantzituenetarikoa da, eta azken urteetan Lana del Rey edo System of a Down bezalako talde ezagunek bertan jo dute.
Iraganera salto ginez Mark Ziegler kazetariak Nirvana talde mitikoaren lehen emanaldia izan litekena publikatu du. Bideoa 1988ko urtarrilaren 24an grabatu zuten, eta Ziteleko taldearen ibilbidearen hasiera irudikatzen duela uste dute askok. Kurt Cobainen banda grunge musikaren aitzindarietako bat izan zen, 80ko hamarkadaren hasieran mundu mailako arrakasta erraldoia lortuz. Eguraldi txarra dela eta hegaldi atzeratu ondoren atletiken espedizioa Suitzan dagoia da. Lehoiek lansaio egin dute bertan eta asteazkenean Basilearen aurka aurredenboraldiko lehendabiziko partida jokatuko dute. Horrekin batera klubak jakinarazitakoaren arabera, hilaren 29an Reusen aurkako lagunarteko norgehiagoka jokatuko dute Leioan. Osasunaren lanean hasi da Diego Martinezen agindupean gorritxoek lehiakor azaldu nahi dute elitera itzuli izateko. David Rodríguez aurrelaria da orain arteko fitxaketarik destakatuena, eta Areso, Imanol García, Álvaro eta Jon Steven gazteek taldea utzi dute. Miguel Olabidek bide bera hartu dezake izan ere Bartzelonaren eskaintza dauka haren filialean aritzeko. Egun betea izan du presoen eskubideen defentsan Parisera joandako ordezkaritzak. Ipar Euskal Herriko hautetsiz eta gizarte zibileko lagunez osatutako taldeak bakearen aldeko lobby lana egin du Frantziako Asamblea Nazionalean. Presoen gaian berehalako neurriak eskatzea zen beren helburu nagusia, eta horretarako 20 laguneko ordezkaritzak 8 hitzordu izan ditu botere exekutibo eta legegilearekin, eta giza eskubideen arloko erakundetako ordezkariekin ere elkartu dira. Zehazki, Justizia Ministroaren kabinete buruarekin izandako bilkura baloratu dute positiboki, datozen asteetan lan bat abiatzeko asmoa agertu dielako. Berehalako erantzunik jaso ez badute ere, pozik daude presoen gaia presente egotea lortu dutelako. Ateak ideki dira, entzun dute, eta bideak egin behar du. Ez bakindaken ez ginela sartuko erantzunekin. Naguna egin iten Pariseko podere guneetan hasia erein. Bestalde baraualdian segitzen dute konponbide gozez ekinaldia abiatu duten 4 gazteek. Hiriburun bilduta daude eta orain artekoarekin baikor agertu dira eragile eta ordezkari askok adierazi dietelako babesa. Aurrera begira, Ipar Euskal Herriko gazte kolektiboei deika segitzen dute gazte adierazpena sina dezaten. Gure interpelazio lanak gure lehen frutuak ekarri ditu, lortu dugu hainbat gaztetxe komitearen sustengua lortzea, eta horrez gain, hainbat delegazio etorri dira, 24 orduz gurekin baraualdia burutzera, edo gurekin bildu eta adierazpenarekin bat egin eta argazki bat ateratzera. Eta dei egiten dugu Ipar Euskal Herriko gazteria guztiari, karpa utalat etortzera, elgarreteratzetan parte hartzera, gaureko zazpitan arratxero, eta martxan eman dugun programazioa segitzea. Paskal Elgarten ekimenak ere aurrera darrai, Getxo eta Baionaren artean dauden 180 kilometroak igerian egiteko erronkari heldu baitio eta larun batean abiatu baitzen. Atzo, Lekeitioko portuan egin zioten harrera. Kalera dinamikako Urko Larrañagaren iritziz, garrantzitsua da Elgarten eran nork beretik ekarpena egitea. Paskalen buruko ekimenak azkan finean ondo ikusten dut, gu pentsatzen du azkan finean presuen alde eitzen den ekimen oro bultzatu behar dela, batzuk iniziatiba personaletik eitzen dira, Paskalena moura eta beste batzuk igual antolatu dira, azkan finean garrantzitsuena da bakotxak ez aldaben mailan bere ekarpena eitzia. David ostegun gauean atxilotu zuten Liskar eremutik kanpo lagunekin afaltzen ari zela. Orotara, ia 300 atxilotu izan dira gailurraren aurkako mobilizazioetan, eta manifestariek gogor salatu dituzte polizia alemaniarren impunitatea eta gehiegikeriak. David Rincón atxilotu eta 16 ordura epaile baten aurrera eraman zuten abokaturi gabe, eta bertan epaileak atxiloaldia luzatzeko erabakia hartu zuen, indarrean dagoen salbuespen legediak ahalbidetuta.
Honen arabera, 15 egun egon daiteke baituta, baina epea luzatu ere egin liteke. Rinkonen abokatua epaiketa azkarra egiteko prozedura irekitzen saiatzen ari da, epaiketa hurrengo 15 egunetan egin ahal izateko. Larun batean, herriok erabaki ekimenak David eta gainontzekoen atxiloketak salatzeko G20 gailurraren aurkako kontzentrazioa egin zuten Bilbon. Astelenean, San Inazioko auzotarrek David Rinconi elkartasuna adierazteko eta bere askatasuna eskatzeko manifestazioa egin zuten, hurrengo egunetarako mobilizazio gehiago iragarriz. Pasaren astean, UNICEF elkarteak Euskal Autonomia Erkidegoko umeen egoera aztertzen duen txosten berri bat aurkeztu zuen. Haurren eta neraben egoera Euskadin, Euskal Itun baterantz haurren eta neraben alde izenpean. Ikerketa honetan eremu honetako gazteenen esparru ezberdinak aztertzen dituzte, hizkuntza, segurtasun eta osasun edota ongizate materiala adibidez, guztira 7 eremu. Azterketa honetan zenbait datu deigarri aztertzen dira, besteak beste, 18 urte azpiko gazteek erkidegoko biztanleria osoaren 16,5% ordezkatzen duela, eta hauen egoera Europako batazbestekoa baino gorago zehazten dela, emaitza positibo bat izanik. Aldiz, ongizate materialei dagokienez utz handi bat dagoela nabarmendu du Cristian Prieto, UNICEFeko kideak. Datu txarrak batez ere agertzen dira ongizate materialai erreparatuta. Ongizate materialari hitz egiten dugunean, gabezian bizi diren umeei buruz hitz egiten ari gara. Adibidez, 2 datu kezkagarriak aurkitu genituen. 4 haurretatik bat, hau da, 25% gutxi gora bera, pobrezia arriskuan bizi da. 4 haurretatik bat. Pobrezia arriskuan eta gizarte bazterketaren arriskuan. Hezkuntza alorrean ematen dira datu osasuntsuenak, eskola uzte tasa jaitsi egin baitira eta derrigorrezko bigarren hezkuntza amaitzen duten gazteen tasa aldiz hasi. Bai alde negatibo zein positiboak zehazteko eta bidean aurrera egiteko, Euskal Itun bat eraiki behar dela aldarrikatu du Cristian Prietok, gazteak gaztetatik zaindu behar direla adieraziz. Haurrak eta nerabeak izan behar dira politika publikoen ardatz. Erdigunean kokatu behar ditugu, bihotzean kokatu behar ditugu. Pertsona da jaiotzen denetik eta ez bakarrik erretiro hartzen duenetik. Eta guk noski ulertzen dugu, eta ez da salaketa, guk ulertzen dugu Euskadi herrialde zaharkitu bat dela, eta horregatik politika publikoak adinekoak izan dituztela ardatz, baina pertsona bere osotasunean hartzea eskatzen dugu oraingo honetan. Mezu argi bat zabaltzea soilik gelditzen da. Gizarteak bere osotasunean era duin batean bizitzeko eskubide eta beharra dauka, baina honen etorkizuneko sostengu izango diren gazteak zaindu beharra dago hauek baitira gizarte honen oraina eta baita geroa ere. Ez dezatela ahaztu herrialde baten etorkizuna eta herrialde baten garapena aurrei dagokiela. Zapatu honetan, konpartzaki degunean, 29 konpartzetako ia 2000 kide inguru elkartuko gara, aste nagusiko gastronomikoa ospatuko den toki berean, Areatzako zuhaitzen artean. Abusturako motorrak berotzen hasteko, suak pizten hasteko, lapikoak ganbaretatik ateratzen hasteko, eta Bilbo osoari gonbite hori bera lusatzeko. Konpartzakideon festa handiarekin bat egin nahi duen orok, Euskolabelen eskutik ekarritako tomate eta piper berde dastaketa eskainiko da, eta Bizkaiko txakolinaren botilakada batzuk izango ditugu topa egiteko. Bilboko konpartzetatik aurten 2 nobedade nagusi ditugu. Batetik, umeen parte hartze aktiboagoa sustatzen hasiak gara. Orain arte, hainbat eta hainbat ekintza prestatu eta programatu ditugu gure txikientzat.
Aurten, pauso bat aratago joan nahi izan dugu eta haiei protagonismo osoa eman. Konpartzakide eguneko umentzako ekintzak aurrek diseinatuak izan dira, haiek pentsatuak eta haiek erabakiak. Ziur gaude asko dutela guri irakasteko eta hildo horretan jarraitzeko asmo irmoa dugu. Bestetik, hortuko produktuekin soilik egindako platera estrainatuko dugu eta egun batez luzatuko dugu bilbotarrek eta mundu osoko bisitariek hain gustoko duten gastronomia lehiaketa. Aste nagusiko astelenean ere gastronomia lehiaketa izango dugu eta pertsona veganoen urteetako eskaria integratuko dugu Bilboko konpartzen programazio gastronomikoaren eskaintzan. Patatak saltza berdean, aspaldiko garaitik gaurdaino gure etxeetako suteetan mantendu den plater tradizional eta erakargarria. Uztailaren 6tik ikusgai dago Donostiako Koldo Mitxelenan turismoak izeneko erakusketa. Bidaiaren masifikazioak eragindako gizarte eta hiri aldaketa erakusten du erakusketak eta Gipuzkoako Foru Aldundiak antolatu du turismo iraunkor eta orekatuaren aldeko apustuaren barnean. Bidaiaren zentzu, hasierako zentzu hori berreskuratu beharko genukela alegia, kulturak, hizkuntzak, tradizioak, nortasunak eta dastatzea, ezagutzea. Hori izan zen lehenengo bidai turistikoak zeuzkaten ezaugarriak. Eta hori pixkat galdu egin da, industrializatu egin delako eta masifikatu egin delako neurri handi batean bidaiaren fenomenoa. Duela mende bat, ez dakit lehen goizean turismo sailburuak eman du datua, baina nik uste dut, ez dakit milaka aldiz biderkatu dela gaur egun bidaiatzen duen jendean. Nik uste dut ondo dagoela, eztabaida hausnarketa hori egitea, noruntz goazen eta noruntz ez dugun joan nahi. Erakusketaren komisarioa Ramon Esparza da eta Juan Azpitarte, Sergio Belintxon, Gianni Berengo Gardin, Rogelio López Cuenca edota Antoni Muntadasen lanak ikus daitezke besteak beste. Gipuzkoako kultura diputatuaren hitzetan, kulturak eta arteak ekarpen interesgarria egiten baitute turismoari buruz hausnartzeko. Kulturatik eta artetik eztabaida bat, hausnarketa bat egitea, ez da otorrela bat ere gaizki, batez ere turismoaren sektoreak ere galderak egin ditzaizkion bere buruari, ez? Nik uste dut jakin behar degula nora joan nahi degun eta nora joan ez degun nahi. Eta zein diren zintzuk izan daitezken bilatu nahi ez ditugun edo aurkitu nahi ez ditugun ereduak. Hemen badaude batzuk, gainera oso nabarmen gelditzen da Veneziaren edo Bartzelonaren edo beste hainbat lekuren kasuan, guk ez degula eredu hori nahi Gipuzkoarentzat, askoz ere eredu jasangarriagoa eta ekilibratuagoa nahi dugula alegia, ez? Gipuzkoarako turismo orekatuaren aldeko apustua egin du Itsasok, barnekaldearen eta kostaldearen artean turismo fluxua egoki banatzeko apustua alegia. Gero eta gehiago jotzen ari da barnekaldeko turismoa, hori guretzat importantea da orekaren bila baldin bagoaz, azkenean destino guztietan kostaldeak eta barnekaldeak beti izaten dute halako diferentzia handi bat, eta gurean ere hori gertatzen da, baina guk nahi duguna da politika antiziklikoak egin, horren aurkako politikak egin alde neurrian orekatu ditzagun flujo horiek. Turismoak erakusketa irailaren 30 arte egongo da ikusgai Donostiako Koldo Mitxelena kulturgunean. Uztailaren 13an ostegunean blues estiloko erritmoek Getxoko kaleak hartuko dituzte beste urte batez. Aurten, Getxoko nazioarteko blues jaialdiak 29 urte beteko ditu eta kontzertu ugarirekin dator. Hiru egunez, blues doinuez gozatzeko aukera paregabea izango da. Ostegunean, irekiera egunean Priscilla Band eta Fredonia taldeen kontzertuak izango dira Algortako Bihotzalai Abesbatza plazan. Priscilla Band taldea 9 kidek osatzen dute eta funk estiloarekin batera barrenak askatu eta dantzatzeko gogoa pizteko asmoz dator. Fredonia talde madrildarrak aurreko funk estiloari soul erritmoa gaineratuko dizkio. Getxoko jaialdira datoz aurten ateratako Zenobi disko berria aurkezteko.
Bigarren egunean, uztailaren 14ean William Bell Band izango da oholtza gainean. Bere 77 urterekin soul musikaren ahotsik ospetsu eta handienetariko bat da bera. Aurten Grammy sari bat irabazi du Ameriketako diskonenagatik This Is Where I Live eta hau bera orkestera datorgetzora. Hau izanik artista honetaz gozatzeko aukera paregabe bat. Hirugarren eta azken egunean, larun batean, Music Makers Foundation arituko da kontzertuan. Estatu Batuetako musika tradizionala mantendu eta lau haizetara zabaltzen duen talde honek, blues estiloa espiritu bat, bizitzeko era bat dela aldarrikatzen du, eta entzuleek honekin bat egitea bilatuko dute. Kontzertu ez gain bestelako ekitaldiak ere izango dira. Uztailaren 14 eta 15ean Crazy Jesus Street Band arituko da herriko txoko ezberdinetan. Honetarako sarrera doainik izanik. Algortako The Pipers Iris Pub tabernan ere Confluence eta Woody Blues Trio taldeen kontzertuak egongo dira. Gorka zuaia eta Juantxo Arakama, errima berdina eta erdi bana, naturalak gara, like Pachamama, harri guzurri dinbat kurari marako jarana da plazan ta dansa da plana, danza bero gozoa like Pacharana, zukana banoa eutxi fuerte lastana, bomboa kanpoa darama zure lotxadana. Arabarra ta Gipuzkoara, estilo berria baina ezkontza zahara, borrokadan gure bide bakarra, horlekia gure ingurua gorria guri zara. Gorri bizarrak eta berde belarra, nei ezkaldetu nun daukaten iparra, bombo klapta gure dopina gure indarra, estilo dantzagarria mugimendu jamaikarra. Auzoan, herrian, irian, dantza zoriaz, erritmoa barnean sentitu, irotza dantzan jarri behar dugu. Boi, auzoan, herrian, irian, dantza zoriaz, hitzartu eta antolatu, dantza tokiari eman zu. Eimai selekta, jartzak dantza lasa, emai okerri honi falta zaion arnasa, emai guzeko txoratzen gaitun deskonpasa, mundu guztiak abitzen da pasa. Eio selekta zurea eta jolasa, okupatu eliza, udala eta plaza, denbora ezkaltzea gure denbora pasa, Juantxorekin mikroan gelditzea ez da erraza. Juantxo Arakama, Gorka zuaia, kombinak eta latza, garaitzen zaia, odolta bizen diferenten talarean aiak, mikrota platera gure maiuta itaia. Euskal danzal bada garaia, Kingston baino nahiago arbintzako kaia, erazo sexistekin bukatzea gure naia, danzal machistari emango diogu faia. Auzoan, herrian, irian, dantza zoriaz, erritmoa barnean sentitu, irotza dantzan jarri behar dugu. Boi, auzoan, herrian, irian, dantza zoriaz, hitzartu eta antolatu, dantza tokiari eman zu. Yo, Gorka Zuaia eta Juantxo Arakama, Tolosa Bilbo Connection, gora dancehall euskalduna, originality bomboklat. Naturalak gara, naturalak gara, Pacharana, jarana da plazan, borroka da plana. Bomboklat, originality.